Kaixo, orain ikusiko dugu selfie irakaslentzako. Tresna oso antzekoa da, irakaslentzat, ikaslentzat eta zuzendaritza taldekoentzat. Oinarrizkoa galdetegia dekogu, gehitu aldugu erregistroa egiten dugunean eta konfiguratzen dugunean galdetegia hautazko galderak, edo gu geu sortutako galdera batzuk. Sakatzen badugu hurrengoa ikusten ditugu 11 atal dituela, 11 atal horietatik, joango gara betetzen, batetik 5 edo ez badakigu erantzuna, eskumako botoia. Lehenengoa, azpiegitura. Galdera batzuk, egingo dizkigute, erantzungo dugu batetik 5, bukatzen dugunean, hurrengoa sakatu. Bigarrenean, lidergoa izango da, lidergoari buruz, estrategia digitala daude eskolan, zuzendaritza taldeko batez ere, ez da galdetegi bera, baina irakaslek dekoten ikuspegia. Kolaborazio eta sareak, 3. zatia, Hemen, galdera gutxi agertzen dira, jarri nahi baditugu galdera gehiago, badakizue, konfiguratzen dugunean galdetegia, gehitu alditugu hautezkoak. Etengabeko prestakuntza profesionala lehenengo zatia, 2 zati daude, hemen izango ditugu galdera batzuk, gure prestakuntza, etengabeko garapen profesionala edo prestakuntza profesionalari buruz, hurrengoa sakatzen badugu, 2. zatia agertzen da, 2. zatian berdin, batetik 5, ez badakigu sakatzen dugu eskumakoan, eta aurrera. Hemen ikusten ditugu idazteko, batzutan idatzi behar da, ez da bakarrik aukeratzeko. 6. Pedagogian sartzen gara, laguntzak eta baliabideak, hezkuntzako online, baliabide digitalak sortzen ditut, ikaskuntzarako ingurune virtualak, batetik 5, beti bezala, eta betetzeko ere 7. Pedagogian jarraitzen dugu, ikasgelan aplikatzen, ikaslean nola motibatzen dugun, nola sortzen dugu elkarlana, hurrengoan, 8. ebaluazio jarduketak, ikasleen trebatasunak ebaluatzeko, ia erabiltzen dugun teknologia digitalak, nola egiten dugun haien jarraipena, eta hurrengoan, hau izango da iaia eskena, ikasleen kompetentzia digitalak nola garatzen dugun, ikasleen kompetentzia digitala ikasleongan. Berdin, funtzionatzen du, batetik 5, edo eskumako botoia, jarraitzen badugu, 10. galdetzen digute gure datu batzuk. Pribatuak izango dira, erabiliko dute bakarrik estatistikarako, ez da inon publikatuko, ez da publikoa izango, bakarrik da, selfie kudeatzeko estatistikak eta holako gauzak. Batzutan agertzen dira hori itemo guztiak, bat baino gehiago aukeratu duzu, ez da bakarrik aukera bat. Jarri duzu bat edo gehiago. Desplegable batzuk aurkitzen ditugu, eta idazteko hemen ez hurrengoan segurazkin ikuste eskatzen digute, nola izan dugun selfieren berri, hemen desplegatzen dugu puntuazioa, ia gomendatzen dugun, eta idazteko zozer. Hau izan da selfie irakaslentzako. Gero arte.